Buena, Gonzalo. Venga, va, Saúl, va. Bien, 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 bien. Pero Rubén, pero Rubén. ¿Quique? Ahora se sale, sale, no. Por fuera, tú, por fuera, por fuera. ¡Qué buena! ¡Mira, qué buena, Mario! Va, Dani, más, Dani, más. Eso es, bueno, Saúl, ya está, perfecto, Saúl. Mikel, hainbeste denbora elkarrekin, ondoan izan da gaur beste aldean, ze sentsazio? Bueno, barrarua, ez? Azkenien beste kolore batzukin ikustia barrarua itxen jatzu, ez? Baina bueno, bakitzu honen parte ala eta naturalidade horreaz, ez? Jon, zuretzako, ez bakarrik Mikel, beste, bueno, taldeki hoi guztiak hor, zer moduz? Ba, ondo, ez, azkenin, entrenamentu bat modun, hemen, ondala, ez da denbora asko, entrenamentu golan izetezi eta gaur behori, ez? Egixe da hori, Mikel esan da hemen kolore desberdinaz, baina, bueno, esatzut hori. Ez da hain arraru behin, bueno, esatzutxua zelako, leku zutzutelako, eta azkenin untxe lehentxu artean mentxe bilina zelako egunero. Mikel, saio ona ez, erritmoa mantentzeko, minutuak batzen jarraitzeko, ezta? Bai, azkenien horretako da, lesio horik ez egotia eta ritmo hori balik eta hobetuen hartzia, ez? Azkenien horretako da eta helburu uste dut naizta galdu, eskako lagustetan, baina lortu du hori, ez? Jon, zer modu zure, lehenengo aste hauek, hilabete hauek Eibarren? Ondo, ez? Egiz esan, ni heldu nintzen ninja taldi, puntu desentekin da zauen eta lasaitasun hori gertzen da, ez? Lan itxeko orduan. Eta gustora, ez? Parti bat jokatu nintzun, oin denporatxo bat jokatu harina bai, baina, entrenetan topera eta momentu heltzen da nien, prestauteko. Mikel, orain pila kargatu eta, liga amaierarako, ez? Indar berritu etorri, ez? Liga amaiera ere gogorra delako. Bai, azkenien oso liga bukara gogorra duke eta bakigu ez gazela momentu honenien, baina burua garbitzu bihau, lehengo sentsazioak eta lehengo dinamikia berrasuratu eta hori izan bia gure urreuko helburua. Jon, antzeko ez zuentzako? Bai, nik uste dut. Ondio izer ez daula garbi, ez daula ekipo bat, ez gora ez bera, ez dakigu, ez niongo harin orduan.
gupe hori ez, alik eta harinen hor gelditzeko bidizen puntu gata, eta gero, segun zenbat aste gelditzen dizen, bizka disfrutau ez. Ez da askotan pa ez da, baina, bueno, ez on momentun jarraitzu lanin, alegindu alik eta harinen partidon bat irabazten, eta lasai goteko azkenin. Mikel, gaur entrenamendu izan da, hemendikan 3 aste barru desberdina izango da Ipuruan, desberdina ez, esan bezala ez, gaurkoa. Bai, azkenien oso zaila da, igualetia kompetizioko ritmo hori, eta azkenien puntua jokuen da zenean, oso ezberdina izango da, baina elkar ezagutzen gare, partidu asko ikusi ditugu guriak, eta ezberdina. Jon, desberdina izango da, ordurako elkar zerbait esan nahi aldizu? Gaur-gaurku eta bisir-bisirku eta etzitziko esamen ez eta nik uste, partidu hori heltzen danin orduntxe zentrako harile hor, baina ez momentu zoin bauko usela beste gauza batzuk egitxego gupe bai eta arralape bai eta lanin jarraitzu, momentu heltzen danin aleginduko disfrutetan be bai eta dut ipez desberdina izango dela ez. Gaur hemen jente asko falta zan, partidu lagunarteko partidu bat jente barik ez da bardine eta esatetzut gaur paseten dana edo zer pasetu ez daukela zer ikusirik amendik irosteko ez. Azkena Bellontzako kornerretan ere bata besteari markatzen ari zinaten ez? Erraro? Bai, gu korner gutxi atera ditugu, baina beura bai, desiente eta ni marketan otzan eta ez da bine zebez kornerretan ez, ondo marketan. Bai, berak esan dago ez, bisek aurkarixen bisek ez da lagoli sartu ez da gizabez nentzu gotorre esaten da, egixe da hori, ez dutela zerte jauki, baina, gaur ez da maitzen hau ez, beste aukera pegongo da.